zein leku du euskarak ilapaindegian, nik uste kalean, etxean bezalakoa, garrantzitsue. Ama hizkuntza bezala, ilapaindegin ere erabiltzeko garrantzie. Gure bestero asko atzerritarra da. Orduan, jakitan nola datorren, Euskal Herria datorrela eta hemen gure hizkuntza daukagula eta hortaz konturatzen die. Orduan, hori da euskarak hemen dauken lekue. Ia denak euskaldunak gea eta gure lehengo harremanak euskaraz izaten dira. Denok saiatu behar gea euskara suspertzen eta pixkanaka kanpoaldetik laguntza baldin baditugu eta hemen artean nolabait tresna berri jartzen baditugu, horrekin asmoa da euskarak geroz eta indar gehiago edukitzea gure harremanetan. Lanean egitasmoarekin nik uste helburu gertuko epera eta epe luzera pixkat administrazioekin eta erabilera naturaltasun gehiago edo maizago erabili ahal izatea. Hornitzaileekin eta hainbat erakunde ezberdinekin normaltasunez erabiltzea edo. Gure helburua da barne komunikazio behi da, hau da, gure eguneroko bizitza hori euskaraz finalizatea. Gaur egunen ezin deu, badaude langile batzuk euskaraz ez dutenak egiten, prest daudenak pixkanaka ikasteko, eta epe luzera gure arteko komunikazio hori euskaraz iteko helburu hori lortzen badeu, gu pozik. Eskartu nire ustez beti eskartzen dute. Nik uste bezerok eskertzen dutela erabilera. Eta noizbait jaso dugu eskerra eta prentsa euskeraz ere izaten dugu eta alde hortatik ere eskertza jaso dugu. Lan hori egiten dugulako edo garrantzi hori ematen digulako ilapaindegian euskarari. Beti dago atzerritar turista jende hori galdetzen dizun eta hau nola esaten da, eta beste nola esaten da, eta hau badakizu, eta tokatzen dira atzerritar horiei gustatzen zaiena eta interesatzen zaiena. Tresnak deno behar ditugula, hiztegi berri bat, hiztegi hori nolabait hobetzen denon arten euskaraz hitz egiteko. Baina ez gu bakarrik. Gu jakin da bezalok ez badaki, aizkenen bukatzen dugu erderaz zitzen. Bizikian herrialde honetan ezinbestekoa dela gaur egun negozio bat irikitzen badezu euskaraz jakitea. Lehenengo gutxienez, lehenengo hitzek eta lehenengo harreman hasiera bat euskaraz hitza ezinbestekoa hori da. Nik uste garrantzitsua dela gure euskaldun bezala eguneroko bizitza euskaraz iten deun ontzat, lan orduk eguneko lan ordu asko die. Orduan, helburu bezala izatea, gure eguneroko bizitza guzti hori euskaraz itea, lan ordu horiek ere euskaraz inbarra dauzkegu, ez? Orduan, bai bezerokin eta bai gure lanpostun euskaraz itea, geretzako bizitzeko modua da. Orduan, negozio irikitzen duen hori, negozioa duten horiei ere, animatu, hori ez, bizitzako parte garrantzitsu dan lan ordu horiek ere euskaraz itea.